Azpeitian gaude, korrika oraindik ez da hemendik igaro, baina heltzear dago korrika. Aurreikuspenen arabera ordu bat erdietan igaroko da korrika, baina atzeraparenarekin doa korrika, orduan agian ordubietan helduko da. Hala ere, herritarrak gogotsu daude eta haiekin hitz egiteko aukera izan dugu. Batzuk korrikan parte hartuko dute eta beste batzuk harrera egingo diote, baina ilusioa nabaria da Azpeitian. Eguerdion kontzita? Berdi. Korrika heltzear dago, ona Azpeitiara, gogoekin? Bai, goa ondilekin. Gaina hain pasaitun bi urte tristea bekin luzi eintzako. Eta pozik, leheno ikusitu damen umiak, ikastetxekuak, kantuan, dantzan, da oso politia izan da. Eta oinaiek aldein debe, eta oin erten etorriko jaia korrikako taldiak. Gainera, jasadote, itzoiten, ez da? Itzoiten. Hementxe, leku hartu deu onena. Pasaran ikusteko. Orduan parte hartu ez, baina kriston harrera egingo diozula ziur nau. Bai, dudigabe, animauko itxu, porque gu, klare, osaltak ebiltzeko ere ez da edadia, baina, bai, txalotu, eta lagundu, eta animau, eta dan egingo itxu. Eguerdion jon, korrika heltzear dago, gogoekin? Bueno, gogoak edo, behintzat, espero dugu joatea, pixkat, korrika ez dugu egingo, aurtengoa, baina, bueno, baina harrera egingo diozu, ez da? Bai, azalduko gea. Orduan hementxe egongo zarete, itzoiten, korrika heldu arte, ez da? Bai, plazatoroz edo alde hortan hartzekotan gea. Eguerdion itziar? Eguerdion, bai. Korrika heltzear dago gogoekin? Hombre, hori mundiala da. Oseak euskarak dauken deneile hori da. Oseak korrika da, bueno, niretzat bai, benetan ez du parte hartzen, hartu duen behin, oindala urte batzu, baina oinia ez hartzen. Baina gogukin bai. Eta orduan harrera egingo diozu, ezta? Bai, erteteko azmudet, gora gutxik, atzak, bai, ertengo jot. Herman, korrika helduko da, parte hartuko duzu? Igualez. Igualez? Baina ikusiko duzu korrika? Bai. Eta ikusi nahi duzu gogoekin zaude? Bai. Asko? Bai. Eta lagunekin ikusiko duzu korrika bai? Igualez. Baina igual bai? Bai, seguru bai. Korrika txiki egin duzu? Bai, oso motaza. Bueno, baina korrika egin duzu, ez da? Aize ondo? Ba, gero motazanin plazan ken kantu asko ondiz. Solta ingazta batzu galdu indiz beste aldeak eta. Aiene? Ba, gero plazan kantuen egin dela jolazten, gero bat erin da eta gero ez junta errikalean jo, baina gero pila hindu edo. Bueno, baina azkenean topatu duzu, ez da? Bai. Oso ondo. Ba, oso ondo pasa gaur? Bai. Eguerdi hon, einaut? Atzaldean. Korrika heltzear dago, ez da, ona Azpeitiara? Hori da, bela txetorrikoa. Eta gogoekin edo? Bai, ikustezu, ontsetorrikoa eskolatik aldenga, hori ez da ezote, baina bai, aldenga gau ikusteko, eta bitartean, ba hori da. Eta orduan parte hartuko duzu korrikan? Ba, ikusiko dugu, hori ikusiko dugu. Gogukin hankak eta nahiko zauzket, baina hori ezkuzan. Ibal bai. Eta kilometro bakarra, bat baino gehiago, nola aurreko zen duzu? Ez da, giz. Mendik plazan pasatzeieni, horiekin elkartu, eta... Ez da, giz, bai, gutxi, ez asko. Azpeiti bukara arte. Eta, beno, Azpeitia herri euskalduna da, aur, ze uste duzu, jendetza bilduko dela hemen? Bai, gazte asko ingurako, ja. Hemen korrika famatzea eta asko hitzita batik gan.